Markina Hemengo etapan, izuak nola ez, sekulako garrantzi izango du. Baina ez soilik igoerak, baita jaitsierak ere. Jaitsiera oso sigisagatsua da, eta horrenbeste teknika ona izatea ezinbestekoa izango da. Ikus dezagun ze alde dagoen horrelako bihurguneak ondo edo gaizki hartuta. Bihurgune itxi hauek ondo hartzeko, errepidearen zabal-zabaletik ekin behar dio txirrendulariak. Bihurgunearen begininera ailegatutakoan barrenetik pasa eta gero ahalik eta gehien zabaldu. Errepide bazterreko belarrak orraztu egin behar dira. Hori da modurik labur, azkar eta seguruena. Aldi zabal-zabaletik egiten ez baldin bazaio, txirrendularia konturatuko da, bihurgunearen erdira ailegatutakoan gehiegi etzan beharko duela eta horrenbestez erortzeko arriskua askoz ere handiagoa da. Horixe gertatu zitzaion esate baterako Tadej Pogačarri Strade Bianchen munduko txapelduna berak onartu zuen legez. Beraz, Markina Hemengo etapa honetan ez dezagun gutxietsi izuako jaitsiera sigisagatsuak izango duen garrantzia.